Zer deo gaztiak, hementxe, gari infernu, aspaldiko partez. Eta, tia nagoatzen nola bitzean. Zer askartzeko, zenbat denbora zombitan ibili gabe. Bai, hilabete terdi, no? Esan gondike, tolfin da, tikit, Eta hementxe gauden, Nuketowneko mapan, hortez etorreketaria. Eta, egingo jau aspaldiko partez, azkenengo nobedadeak eta asaltzeko. Nodors bat, hola. Ointu behar nabar ez tio, no, what? Zerrek? Ai, atxizimere. Ai. Hori ere grauta enetek. Eta baixe, zer juntzeko dara, ondo, motza batzuntzat. Netzako Lucia, lan erenak eta gelitu gabe. Horren oso mila, errezeituk. Torri honea, taska. Eta, holaxe. Bueno, kanalan berrikuntza batzuk iristear daude. Kolaborazioak eta horrelako gauzak, Joskelekin eta beste euskaraz grabatzen duten beste youtuberrekin, orrialde web bat egiten ari gara, elkartaratzeko, jendeak egiten dena leku berdin egiteko, aukera izan dezazuen, jende ezberdin ezagutzeko, eta aurki etorriko da, aurki jarretuko dugu martxan, oso gutxi falta da. Bueno, egia esan bere zindazio, bakarrik aktibo elberdi jau. Ai. Bueno. Arman bat ere zebetko nik, baina ingo jau hardcore challenge. Hardcore Nodors challenge. Bueno, Nikola Twitchen. Nikola Twitchen, porque hardcore guan da, kasotan ezin goi zer iriki. Eta berez, ezin genien akutsiatuta da, baina bueno. Ezin di jabe zer iriki, este hardcore hor du. Este hardcore, hostiena goatzen ez da nola iten izkia. Eta hola xe... Bueno, eta ze nobela de gehiago ekarriko ditudan, kaso enten nire kanalera edo, Battlefieldeko kampaina bukatzeko daukat, horren bukatzen saiatuko naiz. Demora pixka bat, demora pixka bat gehiago libre dudala aprotxatuz, bukatuko dut. Gio, zombietan pare bat, zombietan ditut, beste mapa berri baten bat badago, Call of the Dead, oinik ikusi ez duzuenak kananotan, eta beste batzuk. Mapa zarrak, berriak, eta nahi errepaso bat eman. Bat bi. Lau, soreina baka. Eta baita ere, The Last of Us, mejor juego, 2013ko jokurik onena bezala izendatu zutena, hori ere kanalera ekartzeko intentzioa daukat, baina horrena Battlefielda bukatu, eta baita ere... Muerte instantánea. Matantza! Venga! Oiek resakak intzetoztik, buiak hor. Bueno, horren resakak intzetzik jandilen, baina... Cuchillo... Munizioa, ahorren bere. Cuchillo! Que es lo que... mola. Ereketa, Nuntzio, ziraitzen. La horren onda, eriton horren txarra, eriton batzen. Eta baita ere Modern Warfare 2 eta Modern Warfare 3 ekarriko ditut. Horko multijugadorea oso divertigarria probatuta daukat. Pila, 2 hasieratik ekarriko dizuet. Zerotik, alegia ikusten zazuen, The Noob Expert nola egin behar den. Bueno, The Expert. Ni oso ona shooterretan, zombiak nire jokurik gozagarriena, niretzako bintzat oso divertigarriak egitez ez zombiak agagatzea. Vale. Karega, etxandu betun. Bazo. Dormi. Eta baita ere, hasi naiz ibiltzen beste joku batean, izena duena League of Legends, LOL.
Bueno, oso txarra naiz bendikan, baina, bueno, ekarriko dizkizuen, bideo bat edo beste. Hori ba, pixkat, bariedadeak izateko, ba, gize, aurten atera bertzela zombien joku berria, baino, ez da, arrela izan, baizik eta beste gauza bat indile, vamos, ez nabiatu ziutekela. Orduan, zomberra gaitukena edo zombien zai kitsa duena, ba, izorrai. Vale, a ver... Bueno, hemen, hola, ingoiu, buelta... Bai, lasai, mantxo... Danak biltzeko aukera izan... Hola! Oh! Hila itxok! No. Hori de momento, Olbran! Azutan itxon, zerruan nola ibiltzia! Hijos de puta! Hiltzek ez da, ja! Etxek atela! Dena famosua, ez da firmatu nahi, ez diatezaren nahi! Etxek aterreotxo bat! Hor, abandonatu hausteko, tío! Bueno, usteak ja bildizkitela. Vale. Uno. Ena, gorretxan, hori ni, goatzen nauk. A ver, hola, que pesau. Zer nahi degi, hola. Vale. Ni posgarren onda baten nada. Unesi egez. Bueno, hor, parete todas eskio, un bazo, a ver. Granadilla. ¡Bum! Vale, Olimpia. Olimpia nola limpia zeiken. Vale. Beka! Joder, has dado hecho ahí. Es que están divertidos, es que no están bien. A ver, ahí va, bat. Bi. Ba, hola. Solo que se me... Gainea, hau ez da gizonen da. Nire etxian konexioaren no pixkat... uste lauan. 10 megabakaren itxezkan. Hola, ez dut ikusi. Eta oain euskotelen 120 megaz eskat, tío. Uste eta horren esan hila. Tasiak. Baina, bueno, ezin dila azoik eta eserre banain. Eta Minecraft bai, dio berdiut, eta... Bueno. Basio. Baina, pixkana. Kanala, aurreraz. Osa, esan nahi dizuet kanala ez dudala utzi... bere baitan. Bere sufrimenduaren baitan. Etxo que la zombie hau bezain hil dalegila, a ver. Ai, akutsillako. Etxekit, ronda bagotatuko itenik. Etxekit. Osatu ingaitu bentsat. Hala, gutxi, venga. Eta hori, beste joku batzuk, bai. Aion, halakoak ekarriko eskik, nire kompaineruak. Eta bueno, weba matxan jartzen dugunean... Hola, hori akorrik aztu, Mierda! Uaaaa! Librada! Bai! Vale. Oidek, momento apuración. Oain, konzentratuta bitxok, isixinik, jaja. Fondo tipat ikuset, matxua. Kabel la Rusia. Oidek, diferentzi jai, oinetzen jotzen lino bezala, Zer dekau? Ostia, nanituan akordatzen? Zer letxe, zor letxekit. Granadita. Para saca. Bueno, ahí. Vale. Ahí va, Dios, sí. Ni noiz zombitan horren ona. Bueno, banitoa, baina nukta honeko mapa hontan. Hala. Biltzea lortzen bali ma, Vale, kubaiu. Haitutea bat emat. Kasuak joazen, nau? Haituteat. Ahora, mentxio fiesta. Venga, Olimpia. Te la limpia, todo, dana garbegar. ¿Sí? Vale, hemen girua, bole. Hostia, partida eskenean duzia, no tengo aquí. Espero horren beste botatzea, Ni motxian nini, da batxian los cojones. Bueno, txarra ez, txarra ez. Vale, Cuba.
Venga! Titiri... Igual titana... Erori, baina... Ez da, hartu behar, ezin hartu. Ezin izkanate ekiteki, tala, ba, izango, aurtengo nobedadia, Ba, hoxe. Nire kanalea meintza, ba, esan du ditudan... ez? Ba, zombien egon behar dugunez, horren urtean atea berdiela amateik. Aurten atea berdiena Advanced Warfare hori pixkar raritu dago zotzitan foldek. Zekit imagenak ikusitu zuen edo ez. Baina, botxe, kargatu zelana. Topei. Bueno, Iban, izango gaituki. Beti bezala hauek izan falla.